Erakusketaren izenburua da Mare Clausum norena da itsasoa. Mare Clausum esamolde horrek berak adierazten du itsaso itxia eta kontrajartzen da itsaso irikiaren kontzeptuarekin. Eta nolabait hori da gatazka, ez? Milaka urtetan, gizateriak izan duen gatazka itsasoari dagokionez. Ohiko paneletatik aparte, kartografia asko erabili dugu, azkenean ikusten dugulako kartografia funtsezkoa dela, azkenean, denboran eta espazioan gertatu dian gauzak adierazteko. Eta bestetikan, objektu edo tresna esanguratsuak bildu ditugu erakusketa honetan. Esanguratsuak batetikan duten balio historikoaren ikuspegitik, eta bestetik baita ere, esanguratsuak duten balio estetiko artistikoaren ikuspegitik. Porque entendemos al final que el patrimonio que tenemos en el País Vasco, en parte importante, se debe precisamente al mar, se debe a esos conflictos, a esas cuestiones que a lo largo de la historia han mediatizado la historia de la humanidad.